Beti esan dut, ez dakit egi osoa den, baina Sabino Aranak beak, baina eragin handiagoa izan zuela Oteizak, baita euskal politikan ere. Orduan guk azalduko dugu hori, zergatik, zeren bidez. Orion egiten zuten beti Oteiza aste bat, eta aurtengoa erabaki zuten abiapuntua gisan, Bernardo eta biok konbidatzea hitzaldi bat egiterat. Nuze jendea konturatzen da gu garela lehen eskuko materialarekin hori da. Ezagutu genuen zerbait buruz ari garela. Jendea protestara egin